Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 2005ko uztailean agertu zen ariketa bat magnetismoa lantzen duena. Esaten digute, hemen saltzen digute azkenean irudien agertzen zaiguna. Daukagula elektroi bat, bai, fijatu hemen 3 dimentsioak agertzen direla, ez bakarrik 2 dimentsio iz eta y, baizik eta baita ere z. Magnetismoa agertzen denean 3 dimentsioak agertzen dira ia beti. Esaten digute alde batetik daukagula eremu elektriko bat, bai, hau da eremu elektrikoa, esaten digute eremu elektrikoaren norantza eta norabidea izango dela oiza ardatzaren noranzko positiboan, bai, eta baita ematen digute bere modula. Beraz, eremu elektrikoari buruz badakigu bere modulua, norabidea eta noranzkoa. Eta berdina gertatzen zaigu elektroiak daukan abiadurarekin. Esaten digute OI ardatzaren norabide eta noranzko positibo daukala, beraz izango da J, eta baita ematen digute bere modula. Badaukagu baita ere elektroiaren masa eta karga. Esaten digute, kalkulatu elektroiaren gaineko indar elektrikoa. Beraz, galdetzen digute lehenengo gauza izango da indar elektrikoa. Nola elektroiak karga daukan eta eremu elektriko bat daukagun, oso erraz kalkulatuko dugu zein den bere indar elektrikoa. Eta esaten digute baita ere nolako izango den deskribatuko duen orbita. Hau da, eremu elektrikoak indarra eragiten dionean elektroiari zein izango den agertuko zaigun ibilbidea. Indar elektrikoa kalkulatzeko moduz berdinak daude, baina esaten dugutenean gure gorputzaren edo elementuaren karga eta esaten digute dagoela eremu elektriko baten gainean, bai, barruan parkatu, orduan zuzenean indar elektrikoa kalkulatzeko formula erabiliko dugu. Igual, aurreko gaitik, eremu elektriko gaian indar elektrostatikoa edo indar elektrikoa kalkulatzeko beste adierazpen bat zagoen, K, Q, bider Q, zatiar karratu, baina horrelakoetan da bi karga ditugunean, karga sortzailea eta karga pairatzailea. Kasu honetan gu daukagu eremu elektriko bat zonalde jakin batean eta jartzen dugu karga. Beraz, erabili behar dugun adierazpena kasu horietan hau da. Ez badakigu zeinek sortzen duen eremua, zuzenean eremua daukagu eta karga. Beraz da kalkulatzea bakarrik, alde batetik jarri dugu elektroiaren karga eta bestetik ariketak esaten digun eremu elektrikoa. Eta fijatzen bazaret, hemen jarri dugu I, bai, jarri dugulako eremua bere vektore moduan. Hau da zenbaki bat eta hau da vektore bat. Vektore bat bider zenbaki bat, bai, vektore bider zenbakia, beste vektore bat emango digu. Oso erraza da, hemen daukagu 10^-19, mara 10^, ematen digu 10^-16, negatiboa mantentzen da, eta I. Hau, ulertzen badugu vektore bezala, hau da indar elektrikoa vektore bezala, izango da I, hau da oiza ardatzean, baina nola negatiboa daukagun, bai, norabide positiboan joan beharrean eremu elektrikoak egiten duen bezala, norabide negatiboan egingo du. Beraz hemen irudikatu dugu zein den indar elektrostatikoaren vektorea, eta da E-vektorearen norabide berdinean, baina kontrako noranzkoan. Hau gogoratu beti gertatzen dela, karga negatiboa denean, bai? Eremu elektrikoa eta indar elektrostatikoa antiparaleloak izaten dira karga negatiboa bada. Karga positiboa izango bazen, eremu elektrikoa eta indar elektrostatikoa eta eremu elektrikoa norabide eta noranzko berdina izango lukete. Bale, bestetik, galdetzen digute izatea nola mugituko den. Z ardatzean ez daukagu ez indarrik, ez abiadurarik, ez esebez. Beraz bekarrik zentratu bargara gure beste bi ardatzetan, iza eta I. Fijatzen bazarete, OI ardatzean, bai, I ardatzean daukagu abiadura bat. Eta iza ardatzean daukagu indar bat. Beraz, indar bat badaukagu, Newtonen bigarren legetik, kalkulatu ezakegu izango duela azelerazio bat, ez da? Gogoratu, indar bat dagoenean azelerazio bat dagoela. Beraz, ardatz honetan azelerazio bat dago eta ardatz honetan abiadura bat badago, urrengoa ondoriozta dezakegu. Ez gara gehiegi sartuko honetan, baina bakarrik esatea. Iza ardatzean daukagu indar bat, beraz azelerazio bat. Azelerazioa dagoenean daukagu igidura zuzen uniforme I azeleratua, ardatz horretan. I ardatzean daukagu abiadura bat, beraz daukagu abiadura konstante bat, eta izango da igidura zuzen uniformea. Eta, esan bezala, Z ardatzean ez daukagu ezer, beraz ez dugu ez da begiratzen. Ardatz batean, badaukagu igidura zuzen uniformeki azeleratu eta bestean igidura zuzen uniformea, bi hau sortzen duten igidura mota da igidura parabolikoa. Hau lehenengo bat ziergoan ikusten du normalean, beraz ez gara gehiegi sartuko, baina, pentsatu, ardatz batean HZU eta bestean HZU izan ez gero, bien arteko kombinazioa ematen du igidura parabolikoa. Bigarren atalak esaten diguna da, eremu elektrikoak sortutako indar elektrikoa anulatu daitekela indar magnetiko batekin. Hau da, Fe tatxatu daitekela Fe batekin. Indar magnetikoaren adierazpena da karga, abiadura eta eremu magnetikoaren arteko biderkadura vektoriala. Horrek esan nahi duena da indar magnetikoa goteko alde batetik izan behar dugula karga daukan gorputz bat, kasu honetan elektroia, bestetik kargak izan behar du abiadura bat, kasu honetan betetzen da,
eta azkenik eremu magnetiko bat egon behar dela. Beraz, ariketak galdetzera datorna da, nolakoa izan behar du eremu magnetiko honen vektoreak, sortzen duen indar magnetikoa, FB, FE anulatzeko kapasa izateko. Hau da, FB hau izan behar du, bere modula izan behar da FE-ren berdina, norabidea berdina baina kontrako noranzkoetan egon behar dira, eta hori lortzeko FB nolako izango den B vektorea. Vale? Ulertzen dugu lehenago osoa da, analitikoki ebatziko dugu. Hau da, gure indar elektrikoa, Q bider E minus I, hau da, OI zaordatzaren noranzko negatiboan, eta gure indar magnetikoa izango da, modulen biderkaketa, aurreko bideo batean esaltzen dugu zelan kalkulatzen den, baina azkenean indar magnetikoaren modulua hau izaten da iaia beti, batzuetan sinu bat agertzen da, baina bueno, kasu honetan ez dugu kontuan hartuko, beraz da Q bider V bider B, bai? Eta dakiguna da OI zardatzaren noranzko positiboan egongo dela. Honek lagunduko digu gero jakiteko honen norabide eta noranzkoa. Hasteko hasiko gara kalkulatzen hau honen berdina bada, hau da QE eta QVB berdinak badira, hasiko gara kalkulatzen den zein den beren modulua, eta gero zein den beren noranzko eta norabidea. Indarrak elkar anulatzeko orekan egon behar dira, hau da indar elektrikoa indar magnetikoaren berdina izan behar du, kargak anulatzen dira, eta geratzen zaigu, B, eremu magnetikoaren intentsitatea izango dela E zati V. Vale, jartzen dugu eren balioa hemen daukaguna, V-ren balioa hemen daukaguna, eta justo nola berdina direnez, eremu magnetikoaren intentsitatea izango da bat teslatan neurtzen da, beraz, B izango da bat tesla. Badakigu bere modula, orain jakin behar dugu norabide eta noranzkoa. Vale, ideia da hurrengoa. Ni dauzkat hemen, abiadura J dauka norabide eta noranzko bezala. Indar magnetiko ikusi dugunez da I, norabide positiboan. Eta B, bere modula dakigu, baina ez dugu ezagutzen bere norabide eta noranzkoa. Bestetik dakiguna da indar magnetikoan adierazpena, ezta? V-ren biderkadura vektoriala berekin emango digula honen norabide eta noranzkoa. Eta zer da ezagutzen duguna? Alde batetik karga negatiboa dela, beraz kontuz negatibo hau ez ahaztu, bale? Negatibo honek aldatzen ditulako gauzak. Bestetik, abiaduraren norabide eta noranzkoa da J, ezta? Hemen jarri duguna. Azkenean nagoena egiten da, hau da hemen dagoena. Gero, hau izango da hemen dagoena. Eta ez ahaztu, hemen daukagula negatibo bat. Ideia da. J bider zerbait, minus J bider zerbait, I eman behar du. Eta goratu biderkadura vektorialean analitikoki hau erabiltzen dugula. Beitu, J bider K egiten badugu, lortzen duguna da I. J bider K, I. Baina ez daukagu J bider K, daukagu minus J. Beraz, minus J bider K izango da I negatibo batekin. Zer da behar duguna da? Minus J, negatiboak anulatzen dira. Nola J bider K I ematen digun, hemen jartzen badut minus K, pentsatu, J bider K ematen dit I, eta negatiboarekin ematen dit positiboa. K bakarrek idazten badut eta ez badut idazten baita ere J, K bakarrek idazten badut eta ez badut negatiboa jartzen, minus J bider K emango luke minus I. Baina gu nahi dugu positiboan egoteaz, ikusten dugunez, FB noranzko positiboan dago. Horregatik jarri behar dugu negatibo hori da. J bider K, I, minus J bider minus K, plus I. Eta hori da lortu nahi duguna. Beraz lortu dugu zein den B, eremu magnetikoaren intentsitatearen norabide eta noranzkoa. Eta honela adierazten da, gule lortu dugu bat tesla zela modulua, bat teslatan neurtuta, eta nola orain dakigun bere norabide eta noranzkoa dela minus K, jartzen minus bat K tesla. Azkenengo ariketak esaten diguna, elektroia izan beharrean protoia badaukagu eremu elektriko eta eremu magnetiko berdinarekin, abiadura, hasierako abiaduraren bikoitza izango dela, hau bi aldiz egiten dugula, bai? Kalkulatzea protoiaren gaineko indar guztiak eta indar guztien horien artean batuketa zenbat ematen duen. Kalkulatzen dugu indar elektrikoa, modu erraz batean, kasu honetan nola karga positiboa den, lehen eskumara joaten bazen, kasu honetan eskerrera egingo du, I noranzko positiboan, eremu magnetikoarekin berdina, gogoratu biderkadura vektoriala daukagunean alde batetik zenbakiak egiten dutugula eta bestetik J K-ren arteko biderkadura vektoriala, J bider K I ematen digu, negatibo hau minus I, bai, beraz baita egingo du kontrako noranzkoan, batzen ditugu eta nolak biak I ardatzen dauden, hau positiboan eta hau negatiboan, egiten dugu batuketa, eta hau ematen digu biak I ardatzen daudelako, eta hau izango da protoiaren gainen egongo den indar resultantea. Kontuz, hemen jarri dugula abiaduraren bikoitza.